Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Aldaketa garaiak datoz euskal gizartera. Adituen arabera, 30 urteren buruan, Euskal Herriko gizarteren egitura demografikoa nabarmen aldatuko da. Zenbakiek hala diote. 50.000 biztanle galdu ditzake Euskal Herrian, 2030 bitartean. Izan ere, Euskal Herriko jaiotze tasa Europako baxunetakoa da, 8,8%koa hain zuzen ere. Horrenbestez, Euskal gizartea zahartu zuen joanen da urtetik urtera. Koro Muruarrit da Eusko Ikaskuntzako kidea. Joera demografiko hoien arabera, etorkizun hurbilean 60 urtetik gorakoak Gipuzkoako biztanleriaren erdia baino gehiago izango dira. Eta gainera urte gehiago biziko dira eta bizikalitatea hobeagoarekin, baina aldiz mendekotasun tasa ere eta gaixotasun kronikoak areagotu egingo dira. Egoera hori agertoki berri bat irikitzen digu eta horrek gure bizimodua berriro pentsatzera eta aldaketa sistemikoak egitera behartuko gaitu. Testuinguru horren aurrean, erakundeak dagoeneko lanean hasi dira egoera horri aurre egiteko. Gipuzkoako Foru Aldundiak adibidez, hainbat programa abiarazi ditu azken urte hauetan, hala nola bizilagun sarea, etxean bizi edo adin berri proiektuak. Eusko Ikaskuntzak programa horiek osatzeko xedez proiektu bat sortu du. Gizarte berrikuntzaren ikuspegia indartzea du helburu, agertoki berri horiek sortuko dituen aukerak baliatu eta erronkak gainditzeko xedearekin. Gizarte Lab da programaren izena eta hauexek ditu helburu nagusi. Egungo erronka horiek ondo identifikatzea eta balizko etorkizunak diseinatzea eta transizioei eta aldaketei aurre egiteko beharrezkoak diren gaitasunak eta ikaskuntzak sustatzea. Uda ostean abiatuko den proiektua Gipuzkoako Foru Aldundiarekin elkarlanean eraikitzen ari da Eusko Ikaskuntza. Horretarako gizarte diseinu berri bat egitea beharrezkotzat jo du. Hau da, behetik, oinarritik erekiko den proiektua izanen da, ostean gizarte osora bideratuko dena. Horrek hainbat jarrera aldaketa ekarriko dituela diote. Adibidez, kulturaniztasunaren aurrean pentsaera irekia izan behar dugula gure nortasuna mantentzen dugun heinean. Frente inbarko diogun aldaketa bat izango da hori, ez? Orain arte edo gaur egun daukagun gizartea gero eta individualistagoa da. Eta jakina denez horrekin ez goaz inora. Indartu behar duguna da komunitatea eta burua eta ikuspegiak zabaldu komunitatera bueltatzeko nolabait. Gizarte Lab programan Gipuzkoako 2 herritan garatuko da. Bata kostaldean eta bigarrena barnealdean. Biak ala biak etorkizuneko gizartea eregitzeko laborategiak izanen dira. Orotara 6 saio eskeniko dituzte eta horien artean 45-50 urte bitarteko herritarrek parte hartuko dute. Euskaldunak, erdaldunak, bertokoak, atzerritarrak, emakumeak, gizonak. Tailer horietan 6 tailer izango dira herri bakoitzean eta tailer bereziak izango dira. Izan ere, metodologia berritzailea da guztiz eta horretarako bereziki diseinatuta, horretan gabiltza oraintxe bertan diseinatzen metodologia. Eta landuko ditugun gaiak ez dira inun ikasten. Esan nahi dut guztiz adibidez komunitatearen indarra, bizialdia nola birpentsatu, etengabeko formakuntzaren garrantzia, aniztasunaren garrantzia, pixka bat etorkinei inguruan dauzkagun aurreritziak eta apurtu inbar ditugu nolabait, pentsamoldeak baita apurtuta eta gure burua nolabait zabaldu. Herritik eta herriarentzako izanen diren oinarriak eraikiko dituzte bizilagunek 6 saio horietan. Tailer hauetatik ateako diren pertsonak nahi duguna da pixka bat guztiz eraldatutak ateratzea. Ikaskuntza eraldatzaile izan behar delako, bestela ez dutelako balio. Eta zentzu horretan nahi duguna da saio bakoitzak bere emaitza partikularra izatea, baina beste ebaluaketa edo saio orokor baten inguruan txosten integral bat osatuko dugu, eta nahi duguna da pixka bat persona horiek guztiz aldatzea. Eta beraien sareetan eta zabaltzea ikasi dutena.
Gizartelab saioetan aterako diren ekarpenak, ondorioak, txosten integral batean islatuko dira, zeinetan politika publikoentzako iradukizunak bilduko diren. Halaber, saioetako informazio guztia, eskuliburu batean jasoko da Euskal Herriko gainerako herrietan ere erabilgarria izan dadin. Hala, modu batean zein bestean, esan daiteke etorkizuneko erronkei bizilagunen artean bateginik aurre eginen dietela Euskal Herritarrek. Geroa, euren eskura baitago. Eusko ikaskuntza asmoz eta jakitez.